Trufak Goyi Baiekin. Bere garaian, hemen dauzkagu, Goyi Baiak, modan jarri zien duela urtatzuk etorri ziren. Bai, oso modan, asko zabal. Bai. Oso, bueno, ba... Super jaki horietegan, Hori da. Super jaki horien multzoan sartu zian. Lemonean gainean juni zenien bilatzera, belarden da batera juni zen, da izu, eta Goyi Baiak non dauzkazue. Eta hor, super jakien tartean da, eta super jakiak. Bai, ala da. Hor, gero ez da izan zen baita fama txarra datea zen nun baitetik. Bueno, gero horregontzien alako partida batzuk etorri ziala tratamentua zutela, pestizida ziela eta ziero isildu zian. Baina, bueno, guk erosten baitugu betiko esaten dugu ekologikoa dira, edo naturalak eta bere jatorria pixkat ziurtatuta duten baia Goiekin egia esan, super jakin barruan sartzen dela. Osasuntxo dira, eta hor, egunero jateko. Horrela bakare jateko, jate dituzut ez dauko lan sabore. Ez daka sabore hondirik, errezatan dira saborik ez. Eta nola jane, bueno, errezeta honetan guk beratzen jarri ditugu ordu bete lehenago, beratzen jarri behar dira, hemen dauzkagu dagoeneko beratuta, hori izango zen, beratu gabe. Eta errezeta honetan birrintzea behar dugun esan do, beratuta dauzkagu. Baina bestela nola komendatzen dira jaten hauek? Beti ere gauza guztia, frutu lehor guztia bezala, beratu ezkeo digestioa errexagoa da. Bestela hau, mazpaxa moduan izango litzateke, edo jogur bati bota, edo konpotari, edo nahi du nahi, mazpaxan ordezkoa izango litzateke. Bitu, konpotai, bitu. Konpotai. Konpotai nuen lehemunean, da nintzen zitzaidan okurritu. Eta azkenean mazpaxa bada. Bai, mazpaxa pixkat miketzagoa ez da ingozua, baina mazpaxan tokian egingo luke. Eta, bueno, ezan super jakia bezala, ez dela izatea geizki jan eta gero hau jaten dut eta osasuntzu gongo naiz. Ez da botika bat, ez da kezer ez. Hori da, elikadura baten barruan. Ez da existitzen. Bueno, sesamo hasia dauzkagu, eotu ingo ditugu. Bale, nire kontu. Zure kontu. Eta ni bien bitartean, boixe, intxaurrak ero urrak izan aldirela, birrinduko ditu, dana osagai guztia, sesamoa bebai bertara botako dugu, gero hemen daukat siropea, agabeana, eta hau ingo duguna da, bertara bebai bota, eta ingo dugulako masantzeko bat, eta ero honekin ingo ditugu. Bolatxoak. Bolatxoak pasatuko ditugula, politxagatzeko. Sesamo beltzetik, eta beste batzuk koko birrindutik. Eta horrela, txuri beltzak atako ditugu. Eta, bueno, osasuntxu, eta pikoteorako zerbait ezberdina. Bueno, baina, esan duzuna, hau, osasuntxu izan ezkero, ez du esan, libre dala eta egunero lakoa janal ditugula, edo orduro, edo denbora guztia jaten. Denbora guztia jaten, da, zentzu hori, ez? Ez zaitenan, eta uste importante dela mezu hori garbi jartzia, azken finean... Hau listo, Vale, oso. Azken finean? Ez, azken finean, guk lo egitea behar duen bezala gure digestioak baditu, deskantzo momentua behar ditu. Jende asko da, guk zabelian digestio egiten dugunean, zabela hori ustu egiten da, eta utzunia sentitzen dut. Pentsatzen dute ja, gozia dela eta berriro jateko momentua dela. Eta gauzak ez diola izaten, zabela usten denean, utzunia sentitzen dugu, baina ezken momentu hortan, zabela ustu egin da, eta ja deskantzua pasatzen da. Berriro sartzen baio, berriro lanian jartzen dugu. Orduan, bokadutxok eta izan berdi da, jantarte handiak daudenian, eta baita ere, jendeak ansiedade asko izaten du, ez? Ansiedade arazoa asko dut, eta behar dut zer jan, orden pixka jarriko genuke, ez guk jarriko, libre denbora guztian jaten ibiltzia, baina Ze hori esaten du, ez dela komenigarria, baskaltzeko ordura iristea, tarte handia dutzita, azkenengo janaritik, edo afarira, eta hor, ansiadekin da, gozekin da hori ez dela ona. Lehenengo guk bazkarira edo afarira heldu behar deu, Bazkarira edo afarira heldu behar deu goziarekin, baina ez izugarrizko goziarekin. Gehiagizko goziarekin ez. Hola heltzen bali magara, hori esaten nahi du jantarte bat egin behar genuela. Edo maiketako bat, edo merienda bat, edo... Baize, gero, claro, itxutu eta iristen bagera, gero harrik ere jate ditugu. Azkarregi jate deu, gehiagi jaten deu. Kontroli gabe. Orduan digestioari lan gehiagi ematen diogu. Hori da. Orduan, masa, Masakote. Hau,
Honekin eragaki dut, hobeto ikusten da, polita bada, baina nik uste dut robotakin... Robotakin igual hobeto, ez zala hain txikituta galdituko. Ez, baina, bueno, ingo du zerbait. Ateako zerbait, jungo ontzen, hori bada lehortu behar bada pixka bat ikusi bada oso biguna dagoela, sartuko digo intxaur gehiago. Bai. Soluzioa dana duka. Bai, dia denak. A ber. Orduan, jantarte haundigiak ere ez dia, esaten duen bezala, ez dia honak, bezala goze gehiagi joaten gara, eta ero jateko orduan gehiagi jaten deu. Eta digestioa ezin zaio baita ere jateko gehiagirik eman kolpian. Osa, deskantzo tartia berditu, ez du denbora guztia jaten ibili behar, baina ez da ere 3 jatordu bakarrikein, bati bat jantarte luzia bali maitugu, eta gero jateko orduan, jatordu bakoitzean asko jatia. Hori ez. Hori ez da ona. Hor, jende asko, normalen lehen, ohitura geneukan, jatea bete eta sentitzen zaren arte. Hori ja berandu da. Bai, hori da. Hori da. Eta kontutan hartu behar dugu. Guk azetuta sentitzeako 20 minutu pasatzen dira. Sabeleko estimulo hori, mezu hori heltzen da burmuinera, eta hor burmuinak esaten digu, esaten da, azetasunaren zentro bat daukagu, eta esaten digu, hori ja beteta zaude, eta ja gozi alde egiten da. Hori hori gertatzen da askotan, jaten duzu, eta momentu esaten dugu, igual jango nuke beste zai, baina... Pixket etxoinezkio, gehienetan zatezu, ez, ondo nau. Baina jaten jarritzen balmezu, askotan zatezu, ez gehiagi jandet, ez nun jan behar. Baina hori jatetxe elegante asko, ez da izu, platerak igual tartea usten dutena batetik bestera, eta betetzen juten zara. Eskontzatan normalean hasieran pila bat ekartzen digute, jaten dugu eta ja orduan gaina bete eta sentitzen zen, eta ja bete eta sentitzen zen, berandu da, eta ja, gero etortzen azpizuna, eta gordeko jaso txakurran dako, gero txakurra etxean da txakurra jamarteko da. Hori guri jetze duten eskontzatan, eta ni bakiz eta dudan. Eta zurea da, oso guztia guztia eramateko. Baina hori lehen geizki ikusia zeon, eta oin berriro moduan jarri da. Ni tokatu zait jatetxe batzutan bestea, hori ezin janizatia, eta aldemeneko maikoak eta eskatu izute jarria zute eramateko, eta hori, eta beraien prest, ontziak eta plastikozkoak eramateko. Dauzkate taperrak eta hortako ontziak hori prestauta jendea eramateko. Bai, leheno geizki ikusia zeon, baina oin egia esan oikoa, boita eta egia esan zuko ordaindu balimazu zuria da. Bai, eta ardo bakin baita, eta... Bai, hori da, bai. Bale, segi jo. Nik egin moldatuko dut, lasai. Bai. Bueno, hori esaten nuen, jantarte handia da denean, ansidadia dagoenean, komenida mokadutxuak edo tartekua jatia, eta ez dela egun guztia jaten ibiltzia. Gauza egokien artean, beti ere ikusten dut, behar deula, gauza osasuntxutikan, eta gaurko egingo ditugun adibidea beteka aparte, nik izango nuke beti lehen gaukera fruta izan behar duela. Fruta, azken finean, esan dugu, fruta daka digestio motxa, jatordu bukaran janezkio askotan fermentatzeko arriskoa da, eta, igual digestio komplikatu egiten du postre moduan, eta jantartetan, edo maiketako edo merienda bezala, fruta da aukera ona. Izan leke freskua, izan leke konpota moduan, izan leke vaporean eginda, izan leke edo mazedona moduan, ni asko gustatzen zait, fruta bakarri jateak kostatzen zaie, bai umei eta... Orduan, jarri laranja eta limoizukotan, jarri lamoizukotan, fruta satiak utzi, pixka beratzen pare bat ordu eta gero ura jan. Eta nahi behezu pipa batzuk, oso esamo pixka bota, eta da fruta jateko beste era bat. Eta sartzeko, ni egizan guk etxean fruta oso gutxi jaten du. Nik beti nato, fruta gutxi jaten dut, eta hori badaukarat, eukinazkelo fruta, jatekoa. Esaten, venga, derrigortu eman naiz, eta nahiz eta, askotan esaten, postrerako ero, beteta zaude, eta igual ez eizu sartzen. Pigoteoan, eukitea hor, garen, mandarina batzuk, edo zer, eta modu pila du dela. Hori da, eta hori mazedoneri moduan, edo birrinduta, fruta bera bakarrik, edo arbeldor batzukin, da fruta jateko beste erabat divertigarra desberdina, batzuk kostatzen zaie. Jatia, eta orduan izaten du, lehenko aukera mokadutxoetan beti fruta bera edo era ezberdin, eta guk egongo gero bestia ere, fruta daukan beste mokadutxo bat, beste aukera bat, eta, beste bat zerbait pixka sendoago balin badu, orduan fruto lehorra sartuko genituzke, edo pipa batzuk, izaleke beraie bakarrik, edo olako zea moduan, ezta? Hemen trufak egingo ditugu, azkenin bolitatxoa direlako. Hau ingo duna da, oin oskailuan sartuko du, eta honek egon behar du pausatzen pare bat ordu,
gorputza hartuko du. Ikusten mazu oso likido geratzen dela, intxaur gehiago eta listo, ez dago problemarik. Intxaur gehituko izkigu, gogortu egingo zaigu eta gehiago, zerbait lantzeko moduko izan behar. Azkenian, hauek ere segun ze prozesador erabiltzen duzun, edo zenba denbora egon dia beretan, hori konsistentzia aldatu ileke, baina, bueno, pixkat, horrekin moldatu. Oloa sartu aldi dozu, ero nahi duzu. Frutu lehor pixkat gehiago. Edo intxaurrak, edo arbendolak, edo urrak. Eta, azkenian da, olako masa bat egitea, hori, bolitatxoak egiteko. Urik ez digu bota, ura neukan bada espada, baina ja, baiak berak, zurgatu dute ur pila bat, eta orduan, bere urarekin nahiko izan da, baina bestela ura neukan hor, eta horren arabera, botako niko eroaz. Hori ikusi behar duzu ezuek, orea biguna, gogorra nola dagoen, da jungo lasten. Baina hori, baina etorreko gara. Diskusio txiki bat izan dugu Silvana eta bila. Bai. Ez goratzen ala. Probatu egin dugu, bota diogu, intxaur gehiago, lodatu egin dugu, eta, nik gozo pixka gehiago botako nioke. Goxua dago, ez da goxua dago. Baina ez da gozua. Ez da goxua. Hori da, ez da gozua, eta ez genuen gozua nahi izan nahi du. Ikasi behar du baita ere, gozuarekin pixka dependentzi hori galtzia ere. Orduan, goxua dago jateko, baina gozua ez da. Baina trufak dira. Ja, bueno, bolatxuak. Trufa buruan dauzkaguna, trufa. Hau, boilurra ez, boilurra da lurrean hori, lehorra, onjoa. Trufa, goxoa. Ez, baina osasuntzua, bale? Eta esaten du, lasai janlikena. Bueno, lasai, ez egun guztia jaten, baina lasai janlikela. Hau da, guk, balin badukagu, bolatxuak orduan. Bai, eskua guzti pixka, zauei esan, gantzeko bestela, nitxuriak eta zubeltza, bale? Bale. Eta balin badaukagu esan deuna, ez? Jantarte luziak. Nik egia esan 3 jatorrutakoa naiz, Naiz, bai. Niseikua. Bai, bueno. 6? A ber, 6 noiz. Bost. Bost. Goizeko, normalean goizeko 6etan jaikitzen az. Hor, hartzen du jogurtxo bat intxaur batxuek. Bai. Hori ez da gozari, baina. Hori da, esnatzeko, lan gorputza atibatzeko. Gero, 8 gozaldu iten dut. Bai. Gero, 11etakoa, Baskaria. Baskaria zordutan? Baskaria 12 ordu batetan. Osea, 9etan gozalduta gero 11etakoa berdezu? Bueno. Kirola egiten bazu, baina bestelare igual. Berez, jantarte horrekin ez litzateke 11etako hori beharko. Ez da jantarte handia. Euskaldunak 11etakoa, mendeak eta mendea da amazkiu 11etakoa egiten, 11etako hitzak guk asmatu dugu, eta hoin zuetorre gazta Silvane. Hori, 11etako ezin da galdu. Ez, hori da pertsonan arabera. Berez, zu 9etan gozaltzen bali mazu, eta ordu batetan bazkaltzen mazu, berez gozaldu. Bueno, 8 ordu bateta ez dago jantarte hain luzerik. Baina, bueno, zu behar bali mazu, hortako aigea gaur olako errezeta osasuntzuak egiten. Bueno, eta oin, ordu teia janan eta ipatu ditugula. Bai. Bueno, guk hemen, berandu, nik uste berandu, Euskal Herrian berandu jaten da bazkaltzen. Ze Europa aldea, hor, iparraldea botatzen badu baitan. Edo zein Europako herrialdetan, 12-12 bazkaltzen nahi dira. Bai. Zein izango zen egokiagoa, hori? Egokioa, importantena osasuntzako da goiz afaltzea. Hori bai. Goiz, zer da goiz? Goiz, inneguan, 8:00 9:00 ja, segun zer dutan oberatzen zean. Baina suposatzen da... Ni 7etan afaldu aldut, ez daukat inungo problema 7etan afaltzeko, Eta zer dutan bazkalduta? 3etan bazkalduta 7etan afaldu? Baina ni 3etan ez du bazkaltzen. Horratik egia kontua da, importanten osasuntzakoa da, zer dutan afaltzen den. Afaia izan behar du goiz eta ez gehi afaltzea, hori da kontua. Orduan, horren arabera, berandu lanatikan, azkenean gure jateko orduak eta lanak markatzen ditu asko. Orduan, lanatikan berandu bazkaldu berba elemazu, orduan afaia izan beharko luke edo askoz gutxiago, edo berandu zafaltzeko. Egokian uste ordu batak ordu hona dela bazkaltzeko. Ordu batak da non? Bai, ordu hona da. Hemengo pasatzen dara batzuk, klaro, turnozkalan egiten dutenian, orduan, igual 3etan, 4etan, esatetik batzuk bazkaltzen dutela. Hoia dian nahiko deskontrola, porque 4etan zejatituzu. Barrunak eta delistak, hor kostatu egiten da, jendeaz egiten du geizki jan.
gutxi bazkaldu, gero arratzalderrian kriston gozia, hasten dia pikatzen, pikatu, baina pikatu ordeni gabe, eo zer gauza, eo zer momentutan da ez. Zaten dut, bai, mokadutxuak egiteko garaian, ja, ordua pixka zehaztu behar deu, zehan behar deu, eta ez da denbora guztia pikatzen ibiltzia. Apuntatu, Hori da, bai, pixkat ordenakin, hori mokadutxoak ordenakin hartu behar dira. Bai. Zentzukin. Zentzuakin. Somos. Politxa gatu da, bizko garbitu pixkat. Politxa. Eta, aizue, hau eukin eskero jateko hori, platerka dozoa janaldozo. Bakoitzan arabera. Baina, postre moduan, honek ero oskaioan gordeta, hau postre moduan. Baita. Pasatzen dena da, ez dela gauza gozua, esan duen bezala, goxua baino ez gozua, eta orduan ematen du bazkalduta gero, pixkat, postria jatan emaleo pixkat gozua gehiago eskatzen digula. Zerbait, segun ze bazkaldu deun, Eta hemen azkenean, sartu ditugu oliba, omega 3ak, intxaurrako koipea dauzkalako, sartu ditugu hidratoak, sartu fruta, gojizea zer da? Fruta bat izango zen? Bai, ez fruta bada. Bai, baina bada, hori da lehortuta da, bai. Orduan, leno, aipatu deu goi super jakia dela, proteina ditu, kalzioa ditu, CA vitamina ditu, eta bati antioxidatzaile pilo bat ditu. Pilo bat, asko. Orduan, zahartzaroen aurrean besteen gaitu, eta bati bat osona da biztarentzat. Biztarentzat osona dira. Egia esan, super jakia dela.